familia guztiantzako erabiltzen zen egurra. Eta pentsa dezakegu ere itxian erabiliko zutela, batzuk bintzat. Tresnak iteko ere, kertenak eta egurrezkoak izan bertziela. Itxiak, gehien bat, egurrezkoak ziela. Itxasontziak, ere, hau da, ehuneko 80 baino gehiago egurrez egiten zen, noski gehiago zati batzuk burdinez ere, edo metalez. Eta bakigu gutxi gora bera zeudela 300 bat burdinola Bizkaia eta Gipuzkoan. Hau ikusten dezunean, konturatzen zea, nolabait, ba, euskaldunak aldi berean nolakoak izan geha, ez? Lurralde txikile izan geha, baina aldi berean indarra ondile izan dugu historian zehar. Eta nik uste dut hori horren lekukoa dela, ez? Askotan pentsatzea, ba, hemen ekoiztu zela Europako ekoizpenaren 90%, ez? Burdinan mailan. Ba, horrek esateizu zenolako indarra, ez, eukan hemengo jendia eta hemengo gizartea. Egia esan hemen nagonian, bai, burua juten zait garai haietara, eta saiatzen naiz pixkat pentsatzen, ba, nola biziko zian, ez? Pentsatzea garai hartan, ez? Nola egiten zuten lana hemen, ez? Ba, bueno, horrek esateizu, ez? Nolako jendia zan. Eta jende indartsua, jende gogorra, moldatzen zela beharretara. Nolait jarduera nagusienak basoaren inguruan hemen batez ere burdinolak, hau da ikatza egin gero burdina ekoizteko eta itsasontziak. Hauek euskaldunek eraman dituzte lekurik estremoenetara. Hau da, Ipar Atlantiko oso itsaso gogorra da, Ternua bera, Islandia, Norvegia, leku horiek oso leku gogorra dira, eta itsaso horietarako egokituta zeuden gure itsasontziak. Beraz, oso importantea zen materiala, goi mailako materiala izatea, itsasontzien diseinua izatea goi mailakoa, eta horretik euskaldunak ezagunak izan ziren garai horietan Europako itsasontzirik ederrenak eraikitzen zituztelako, ederrenak, handienak, gogorrenak. Garai hortan, Espainiar imperioa zen munduko imperiorik handiena, eta garai hortako erregea Carlos V. eta Felipe II. Horiek legez eskatzen zuten beraien enpresetarako eraiki behartzean itsasontziak Euskal Herrian eraiki behartziala. Eta hori izan batez ere materialarengatik. Batetik oso burniona zegoen, Somorrostrokoa, Bilbokoa, eta edo bestetik Euskal Haritza. Eta haritza zen beti Euskal Herrian eta nik uste Europan oroar erabili izan dudan egurra. Egurren artean aritza da egurrik onena itsasontziak eraikitzeko. Batez ere, batetik busti lehorrean ondo irauten duelako, badia beste egur batzuk pagoa bezala, ba ustelduko zana berehala. Orduan, ondo irauten du medio horretan eta gero bestetik aritzak ere badu formaren aldetikan abantai izugarri bat, ze forma asko ematen ditu eta ontzigileak forma hoien bila ibiltzen da beti, basoan zehar, bere plantillakin. Ze azken finean, itsasontzi bat eraiki behar dugunean, hasi behar dugu bere
egituratik, bere eskeletotik, eta eskeletoak ba, forma oker askorekin egina dago. Eta forma horiek aritzean errez aurkitzen dira. Argi dagoena da, baso mutilen eta ontzigien artean sekulako gertutasuna zegoela. Esan dezakegu Euskal Herriko baso mutila neurri batean ontzigileak zirela ere bai. Eta hori, egia da ez dugu beste inunen aurkitu. Hau, erabat berria da.